Kaixo lagunok, Txindoki mendia da Goierriko ikurrik ezagunena. Ba inguruetako herri eta pertsonaia batzuk ezagutu behar ditugu. Bitxiena, Altzoko erraldoia. Bidaia, Alegian hasiko dugu. Badakizue zein ez izen duen herri honetako jendeak? Txintxarri. Alegian Erdiaroan joare fabrika asko zegoelako deitzen diote horrela. Baina herri honi beste zerbaitek ere eman dio ospea, dolarek. Garai batean sagardoa egiteko $26 zeuden herri honetan. Susmoa daukat bailara honetako beste herri bat ezagutzen duzuela lehenik. Fernandoren herria. Zein Fernando? Zein izango da ba? Amezketarra. Akelarreko erregearen egin behar duk. Gizon honen pasadizio eta zelebrekeria eskain, badago zer aipatu Amezketan. Argizaiolak esate baterako. Altzore, Txindoki azpian dago. Hemengoek tipula ustela ez izena dute. Herri honetakoa zen erraldoi euskalduna. Kankaiu hark Miguel Joakin Eleizegi zuen izena. Miguel Joakinek gaixotasun larri bat izan zuen gaztetan, eta ondorioz asko hasi zen oso denbora gutxian. Entzun ondo, 2 metro eta 52 zentimetro hartu zituen. Pixatu ere, nik baino gehiago, 203 kilo. Baserri honetan jaio zen, Azpiko ipintzan, 1818 urtean. Bere handitasunari etekin atera nahian, herri-herri hasi zen bere burua erakusten. Turko eta general jantzita agertzen zen jende aurrean. Espainian, Frantzian eta Portugalen ibili zen. Ospea handiko jendea ezagutu zen, hainbat erregina besteak beste. Bidaia bakoitzaren ondoren, hemen neurtzen zuten Miguel Joakin. Tira lagunok, aukera duzuenean Txindoki ingurura etorri. Eta Euskal Herria gurekin batera ezagutu nahi baduzue, ez galdu hurrengo atala. Aio!